Ikus-entzuleok, barriro ere Bizkaian aurkitzen gara. Eta gaurkoa eta hurrengo mesasantuaren emonaldi biak Arantzasuko Kepa Deunaren parrokiatik eskainiko deutzueguz. Jaso egizue bada guztiok gure agur beroa. Arratia eskualdea Ibaizabal Aranaren eta Gorbeia mendilerroaren artean dago. Eta Arantzazu hemen eskualde honetan kokatuta aurkitzen dugu. Udalerri txikia, 3 kilometro eta 800 metro ditu luze zabalean, eta bere lurrak Arratia ibaiak zeharkatzen dauan lautada baten zabaltzen dira. Herriaren paisaia, 300 metrotara heltzen ez diran muinoak osotzen dabe, beraz, lurralde laua izanik, nekazaritzarako aproposak zuertatzen dira bere lurrak. Baina sasoi baten, arlo honetarako erabiliak izan baziran ere, gaur egun, industria da gehien bat herri honi bizia emoten deutzona. Ikusi besterik ez da, Bildosolako industrigunea. Gune honetako 25% Arantzazuri dagokio. Beraz, esan dugunez, herritarren ogibidea gehien bat industrian dago. Azken urteotan, Arantzazuko biztanlegoa goruntz joan izan da. Etxe barriak egin dira, eta bikote gazteak eta baita herriko seme jubilatuak be, euren jatorrizko udalerrira bueltatu dira bizitzera. Beraz, biztanle kopurua orain, 378 bizilagunera igo da. Hizkuntzari dagokionez, Arantzazu herri euskalduna dala esan geinke. Udalerriko biztanleri gehienak euskera dabe lehenengo eta euren hartu emonerako hizkuntza. Herritar guzti honen behar izanei aurre egiteko, gizarte zerbitzurik ez da falta. Oraindino ez da denbora asko, lokal barriak eskuratu dituala udalak, eta euretan hainbat zerbitzu eskaintzen dira. Ambulategia, jubilatu eta gazteentzako lokala, kazetagunea, erabilera desberdinetarako aretoa eta abar. Baita udaletxe barristetuan, liburutegia eta herriko taberna barria ere. Honez gainera, frontoiak kirol zaletasuna asetzeko aukera be emoten deutzen. Azkenik, gaurko ekitaldi honi amaiera emoteko, Arantzazuk dituan komunikabideak aitatuko doguz. Bata eta Arratia bailarako larrialdietarako zerbitzulez, udalerri honetan aurkitzen dan heliportua dugu. Bestea, nagusiena, Bilbo eta Vitoria-Gasteiz lotzen dituan 240 errepidea. Gaur egun, herriaren kanpoaldetik egindan saietzbideak asko murriztu dau, egunero udalerritik igaroten izan dan ibilgailu kopurua, herritarren lasaitasunerako jakina. Errepide hau, eskualde honen eta inguruko lurraldeen arteko hartu emonak errezten dituana da. Orain, hasi dagigun mesasantua. Arantzazuko eleiztarrak izango dira liturgia kantuetan eta organoan Miren Bernaolak lagunduko ditu. Batzarburua Jose Mari Kortazar, Arratia eskualdeko abade taldekoa eta parrokia honetako arduraduna.